Gaur, gure ikasleek lan bikaina egin dute. Eskolako inguruan zaborra bildu dute. Eta ikusi zenbat hondakin topatu ditugun. Plastikoak, paperak, botillak, denetarik. Plastikoak oso erosoak dira, arinak, sendoak eta askotan erabiltzen ditugu. Baina arazo bat dute, ez dira desagertzen. Denborarekin, plastiko handi horiek zatitzen joaten dira, eta gero eta txikiago bihurtzen dira. Plastiko zati txiki horiei mikroplastikoak esaten diegu. Begiakia ikusten ez dituen tamainako plastiko pusketak dira. Agian ez dituzue ikuste, baina lurra mikroplastiko ez beteta dago, edozein lekutan, eta guk hartu behar ditugu. Hauek ibaietara, itsasora eta azkenean animaliengan eta gure janarian ere sartzen dira. Kalte egiten diete animaliei, eta gure planeta zikintzen dute. Horregaitik oso garrantzitsua da plastiko gutxiago erabiltzea eta beti zaborra dagokion lekuan botatzea. Ikusten duzue, guk ere lagundu dezakegu, zaborra jasotzen, birziklatzen eta plastiko gutxiago erabiliz, mundua garbiagoa egingo dugu. Gure esku dago. Aurrera artistak!